EH Bilduren idazkari nagusia Otegi jauna, egunon, ongi etorri. Esker. Azken ordu hauetan Palestinako estatuaren aitortza egin dute, edo bestela ondorengo orduetan egingo dute hainbat herrialdeek, tartean geopolitikan pisua handia duten Erresuma Batuak, Frantzia, Kanadak, balioko du zerbaitetarako? Balio beharko luke, alata ere, nik aukera izan nuen konferentzia politikoan ere hausnarketa bat egiteko, eta hausnarketa larria, zen eta nire ustez, momentu honetan Israelek hartu duen erabaki estrategiko bada. Pasatu ditugu urte asko bi estaduaren formularen aldeko apustu egiten, nik uste dut egon direla batzutan bake prozesuak, azkenean ez da sustatu, azkenean Palestinaren egoera bera, zatitua eta bar, nolabait ere etzun viabilidaderik ematen estadu horri, eta nik uste dut momentu honetan, arrazoi ezberdinen gatik, beste Trump dagolako estatu batuetan, eta hartu duten erabakia dela bi estaduen formula desagertzea, eta estadu bakarra egotea, eta estadu hori Israel izatea. Eta nik uste dut horren aurrean neurri guztiak gutxi direla geldiarazteko nolabaiteko evoluzio hau, ez? Kriminala dela, genozidio baten aldeko apustu egiten duna eta Palestinar herriaren desagerpenaren aldeko apustu egiten duna. Egia da, momentu honetan estadu boteretsuek onartzen dutela Palestina estadu bezala, eta nik uste dut Euskal Herritarrek ere, Euskal Herri luze zabalean, kalean, ere aldarrikapen hori egiten dugula, ez Palestinar estaduaren errespetoa ez. Kontua da, Europan Alemaniak esate baterako ez esan duela. Ez dakit Alemania den, Europa kauzi honetan jarrera argiagoa, irmoagoa erakusteko oztopoa. Segurazki ben, ez da horrekin bakarrik gertatzen. Katalana, Euskara eta Aleguaren aferean ere Alemanian badago oztopo nagusi bat, ez? Hizkuntza ofizialak izateko. Alemaniak badu konplejo bat, eta da, bere garaian Hitlerrek egindakoa, eta zentzu horretan uste du konplejo historiko horretatik mugitzen dela, eta beste interes ekonomiko eta geopolitiko batzuen gatik, ez? Baina Europari buruz hitz egiterakoan nik uste dut udara honetan egon dela argazki bat, nire ustez, funtseskoa dena ulertzeko Europa zer da momentu honetan, ez? Eta da von der Leyen eta Trumpen arteko argazki horrek, eliteko golf kanpo zelai batean, egindako argazki horretan, nik uste dut, han argazki horrek eta argazki horretatik ondorioztatu daitekena da Europa ez dela existitzen proiektu autonomo bezala, ez militarki, ez ekonomikoki, Europa proiektu bezala porrot batean dagoela uste dut, eta zentzu horretan horrek ere zer ikusia eta zer pentsatu eman beharko digu, ez? Testu inguru honetan planteatu duzuezuek, konferentzia politikoaren baitan, elkarrizketa nazionala. Nola gorpuztuko da elkarrizketa hori? Norekin hitz egingo duzue? Mundu guztiarekin, gure ustez, lehenik eta behin nazionala deitzen digunean, nik nabardura bat egin nahiko nuke, eta da, momentu honetan Hego Euskal Herrikoa izango da, 4 herrialdetakoa. Eta guk erreflexio batetik abiatzen gera, ez? Nik aipatu nun eta berriz ere aipatuko nuke, ez? Apaltasunarena. Euskal Herria Bilduk bere diagnostiko propioa du, Euskal Herriari buruz, galdera mordoa ditu, mundu osoak bezala, hainbat eta hainbat erronken inguruan, erronka digitala, aldaketa klimatikoa, disrupzio teknologikoa, gure burujabetza, gure hizkuntza, eta guk osatu nahi ditugu horren aurrean ze motatako erantzunak egon behar diren, ez? Eta gu apaltasunaren ariketa bat egiten dugu, ez? Guk ez ditugu galdera guztien erantzun borobilak, eta egin nahi duguna da erantzun horiek termino kolektiboan egitea. Baina elkarrizketa hontan esate baterako alderdi politikoak deituak izango dira? Baita ere, sindikatuak, enpresarioak, intelektualak, langileak, unibertsitateak, norbanakoak, gure ustez badirago norbanako batzuk. Guk egin nahi duguna da ariketa masibo demokratiko bat, nun gu jungo gera gure apaltasun guztiarekin, gure diagnostikoarekin, baina bagoaz gehiago entzutera hitz egitera baino. Eta ariketa horretatik, eratorri beharko litzatekena da diagnostiko bat, autotxekeo bat, Hego Euskal Herriarena, ikusteko nun ikusten ditugu ahulguneak, nun indarguneak, nun arazoak, nun aukerak, ez? Eta hori da egingo dugun ariketa apaltasun osoarekin. Errekonozituz, Bilduk ez dituela gauza guztietarako erantzun borobilak, eta borobildu
borobiltzeko prozesu hori herritarra egin nahi dula eta beste guztiekin egin nahi dituela. Dena den prozesu hau ez da neurri batean gain jartzen batetik erakundetan, legebiltzarretan egon daitezken prozesuekin, hainbat batzordetan badaudelako elkarte desberdinen eta norbanakoen parte hartzeak, edota alderdiak zeuen artean egiten ari zareten beste foro batzurekin? Nik ez dut uste, nik uste dut komplementario izan daitekela, ez? Nik uste dut, beste Euskaldunak badaukagu, kasu honetan Hego Euskal Herriko dinamika batetaz hitz egiten ari gara, ez? Euskaldunak badaukagu beste arazo bat, ez? Palestinari buruz hitz egiten dugunean, esaten dugu Palestina herri zatitua da eta Euskal Herria ere bai. Palestina bada herri okupatua eta gure ere bai. Eta Palestina badu askatasun nazionalerako eskubidea eta gureak ere bai, ez? Zer gertatzen da gure Euskal Herrian? Ez dakagula instituzio nazional. Normalean, alako elkarrizketa nazional batek itatu beharko luke parlamentu nazional batek eta gobernu nazional batek, ez? Baina guk ez dakagu, bi parlamentu ditugu Euskal Herrian eta mankomunitate ipar Euskal Herrian, ez? Orduan, hortik abiatuta, guk uste dugu herriari hitza eman behar zaiola, instituzioetan lana jarraitu behar du, baina horrek ez du esan nahi instituzioetan bakarrik egin behar dela hori, baizik eta mundu guztiari hemen bartzaiola aukera bat esateko gauza nola ikusten diren. Nola nahi ere, ez dirudi eskaintza honek, sarrerakoan behintzat, harrera honegirik izan duenik, Eusko Alderdi Jeltzalearen partatik esate baterako. Atzo, Inigo Antxola entzun genuen esanez, badaudela beste foro batzuk ere, eta gauzak ez direla EH Bildurekin hasten. Pasaden astean, politika orokorreko eztabaidan baita ere, Peio Otxandianok eskaini zuen konpromisoa akordioetarako, baina erantzunean mesfidantza bat ageri da. Zergatik iruditzen zaizue sortzen duzuela mesfidantza hori? Nik uste dut estrategia politiko badela. Hau da, hiru probintzietan badago gauza bat agerikoa dena, ez? Eta da, parlamentu horretan hiru probintzietan badago gehiengo abertzale oso bat, eta badago ere ezkerreko gehiengo bat. Baina ez bat eta ez bestea ez dira operatibizatzen politikoki. Eta hori zergaitik gertatzen den azaltzeko, mantra batzu jartzen dira mai gainean, ez? Adibidez, eske EH Bildurekin ezin dira akordioak egin. Bueno, nik aipatzearren. Pasaden urtean EH Bilduk sustengatu zituen Gasteizko aurrekontuak, Bizkaikoak eta Arabakoak. Adibidez, zorpetze legea EH Bildu baiezkoan bozkatu zuen. Egin genuenean pleno monografiko bat industriaren inguruan 24 proposamen egin genituen eta PNV eta PSOEk ez duten bat behera ere ez babestu, gu beraien batzuk bai. Nork ez ditu akordioan nahi herri honetan. Hori da mantra bat erabiltzen dena justifikatzeko beste aliantza mota bat. Hori gertatzen da Euskal Herri Jeltzalearen kasuan, ez? Orduan, guk akordioak egiten ditugu mundu guztiarekin, eta irekia gaude akordioak egiteko, eta eskintzak egiten ditugu. Eskintzak egiten ditugunean ez gea fiatzen. Ongi, orduan ez egin eskintzerik. Hori ez da argudio politiko bat, hori da iritzi moral bat o iritzi subjetibo bat. Gure ustez hor urduritasun bat reflejatzen da, hau da, eztabaida politiko batean, eztabaida politiko sakon batean argudio politikoa erabili behar dira. Ez esan, ni ez naiz fiatzen zuta, zeintzuz fiatzen dira. Hemen afera ez da fiatzea ero, ez? Hemen afera da egin behar dela eztabaida bat, eta eztabaida horren inguruan ondorio batzuk atera behar dela, eta ikusi horietatik posible den akordioak egitea ero, ez? Eta harremanaren egoera honek nola eragiten du esate baterako autogobernua eguneratzeko irekita dagoen beste elkarrizketa prozesu horretan? Mesfidantza hori ageri da hor baita ere? Nik uste dut mesfidantzarena, eske kasu kurioso da, porque guk ez dugu sekula esan, gu hauetaz ez gea fidatzen. Eske hori ez da argudio politiko bat. Eske barkatu, hiru probintzia horietan Euskal Herri Jeltzaleak 27 diputatu ditu, eta guk beste 27. Hiru probintzietako parlamentu horretan eta hauteskunde horietan guk irabazi genuen Gipuzkoan eta Araban. Hiru horretatik bitan. Orduan, gu badaukagu ardura bat, eta ardura horrekin jokatzen dugu. Eta etengabean egiten ditugu proposamenak. Hemen esaten da, aukera lehioa momentu honetan aprobetxatu behar da, nor darama urteak hori esaten. Gu ez baldin bagera. Nor sustengatu du aukera lehio hori etengabean, eta esan du arduragatik egiten zula. Orduan, esaten duguna da, aprobetxatu behar da momentua, noski, egin behar da autogobernuaren inguruko adostasun bat, noski, lanean ari gera, eta nik uste lan horrek fruituak emango ditula, hori da EH Bilduk espero duna, ez? Zer esan nahi du
erabateko eta mugarik gabeko konpromisoarekin dagoela EH Bildu akordioetara heltzeko. Hori nik esaten dut kontestu batean, ez. Eta kontestua zein da, hiru probintzietako parlamentuan, lehendakariak, guk uste dugu gainera zintzoki egiten dula, eta gainera egiten du aipamen bat oso gure ustez garrantzia handikoa termino politikoetan. Hau da, lehendakariak esaten diguna da, advertentzia bat egiten diote Euskal Herriari, eta ez da, hiru probintzietako parlamentuan egin advertentziari Euskal Herri osorako da, Euskal Herrirako kasu honetan, esaten du, garai ilunak eta gogorrak datuz. Ero etorri daitezke, gure nortasuna zenalerako, gure hizkuntzarentzat, gure instituzioentzat, eta gure autogobernuarentzat. Kontxo, hori baieztapen oso sakora da termino politikoetan. Eta guk esaten dugu, hori horrela baldin bada, politikagintza herri honetan aldatu beharko da. Batetik, gara ilunak ez etortzeko, eta etortzen badira aurre egiteko. Eta aurre egiteko, ero ez etortzeko guk, prestutasun osoa daukagu, eskuzabaltasunez eta mugari gabe garai beltz hoiei aurre egiteko, ero ekiditzeko. Horrek esan nahi duen guztiarekin. Baina horrenpean, hori horrela izan beharrean, replikan uste du, lehendakariaren replika eta Euskal Herriaren jeltzalaren replika etzela egokitu egindako baieztapen horri, ez. Are gehiago esango nuke. Atzo Parisen, Avenida Marzon egindako ekitaldian, Euskal Herri jeltzaleak esan zuen PP eta Vox frankismoaren oinordeko onak direla. Ni goratu behar dut oinordeko hoiekin, kendu zigutela diputazioa Gipuzkoan, kendu zigutela alkatetza Durangon, eta kendu zigutela alkatetza baita ere Gasteizen. Eta beraz, ez dugu hori esaten nola baita ere lazgarriak izateko ero kritika egiteko. Esaten duguna da, koherentzi pixka bat. Hemen esaten bazaio herri honi. Garai gogorrak eta iluna datozela, lehenengo esan behar da noren eskutik datozen. Eta datoz PP-ren eskutik, eta Voxen eskutik. Eta beraz, suposatzen dugu hoiekin marra bat egin beharko dela. Eta bigarrenik, garai excepzionalak baldin badaude, politika excepzionalak egin behar dira. Eta gu horretan prest gaude, mugari gabe eta eskuzabaltasunez herri hau defendatzeko, herri hau defendatu nahi duten guztiekin. Autogobernuari dagokionez, Sánchezen gobernuaren biziraupena izan daiteke, beste urrats bat emateko eta autogobernua eguneratzeko aukera. Legealdi honetako aukera gal liteke? Galiteke ez dakigulako, eta bakigulako, estabilidadea Estadu Espainolean momentu honetan, eta Estadu Frantsesean, ez? Oso estabilidade gutxi daudela, ez? Baina nik uste dut oraindik denbora badagoela. Ikusiko dugu zer gertatzen den Estaduan. Estaduan, momentu honetan, inestabilidad oso handia da. Sánchezek esaten du iraungo duela eta zazpirarte. Beraz, denbora mugatua dago eta aprobetxatu behar da, baina hori dara magu esaten 3 urte, eta beste patxada batzukin hartu dute hau, ez? Eta gu esaten duguna da, oraindik denbora badagola uste dugu, beti ere badaukagu prebentzio bat, eta da, ez dakigu ukok, Guardia Zibilak, judikaturak zer egingo duen, ez? Baina nik uste dut aprobetxatzeko denbora dela. Hau da, garai gogor eta ilunen aurretik herri hau babesteko, gutxenez babes alik eta hundiena eraikitzeko garaia da. Nola nahi ere, Pradalesek aurrekoan ekaina aipatu zuen. Ez epe bezala, baina bai ekainean jarriko zela berriz ere alderdiekin harremanetan gauzak zertan ziren jakiteko. Hortik, ondorioztatu dena da, ekainerako baldin badago akordio bat, horren ondoren legebiltzarreko tramitazio guztia egin behar baldin bada, Madrilera testu bat iristen denerako, agortu dela Sánchezen legealdia. Eta Sánchezen legealdia agortuta, oso posible dela urrengoan aukera ez errepikatzea. Beraz, ulertzen duzu herritar askoren partetik autogobernuan urratsak emitea nahi lukeen herritar askoren partetik orokorrean horretan zabiltzatenekiko dezepzio moduko bat egotea? Egon daiteke dezepzio hori, baina nik uste dut injusto izango litzatekela dezepzio horretan mundu guztiari egostea ardura berdinen, ez? Gauza asko gertatu dira, guk Sánchezen gobernua osatu zenean, lehenengo momentutik esan genuen 3 alorretan egin bertzula horre, politika penitentzialean, alor sozialean eta alor nazionalean.
gu saiatu ginen bere garaian katalanekin batera gauzak amankomunean egiten. Guk errepikatu dugu 6 urtetan etengabean aukera leiho bat zegoela. Urratsa egiteko nazional mailan. Eta onaino heldu gera. Eta nik uste dut, momentu honetan, esan dezakegula, lanean jarraitzen dugula, hor gauza batzuk gertatu dira, mundu guztia kontziente da horretaz, alde batetik PSOEn gertatutakoa, Zerdanekin gertatutakoa eta bar, hor ere sartu behar da PNV bere barne prozesua okizula, eta horrek ere atzeratu zitula gauzak, baina lanean gaude, eta nik uste dut ez direla behar hainbeste hilabete akorde batetara heltzeko. Aipatu dituzun bi gauzoien inguruan, Aitor Estebanek nizotza apurtu da? Gozatu da, berotu da batera harremana? Bueno, nik uste dut, nik esango nukena da, PNV eta EH Bilduk momentu honetan 3 probintziei daukionez berdinduta daude parlamentarioetan, ez? Eta EH Bildu, eta ez dut esaten narrokeriz, esaten dudana da, 7 lurraldeak kontuan harturi lehen indar politikoa da. Aitor Esteban da, 3 provintzietan instituzio guztiak gobernatzen dituen ia guztiak, ez alkatetza desente ez, baina importantena gobernatzen duen alderdi baten burua eta historikoki Euskal Herrian sekulako importantzia eta garrantzia eduki duen partidu baten burua da. Eta beraz, gustatu ez da lehen mesfidantza bezala. Gustatu ero ez gera lagunak izan behar, ez du bazkaldu behar elkar, batutan bai, baina herri honen zerbitzura bai ala bai ulertu behar gera. Eta gu horretan gaude. Ortuzarren erreblubaz gain, Santos Tardan estenatokitik desagertu izanak ere eragin du, hori aitortu izan duzue. Sánchezek izendatu duen ordezkoarekin, ordezko interlokuturarekin, lortu duzue Zerdanekin zeneukaten konfiantza maila? Bueno, guk beti izan dugu, PSOErekin guk aria ez dugu moztu sekulan, historian, eta PNVekin ere ez. Gu beti planteatu izan dugu, ariak beti mantendu behar dira, ez da. Zerdanekin batera beste batzuekin ere bageneukan, ez. Baina guk onartu dugu Zerdan zela honetan, gure ustez interlokuturi nagusiena, ez. Onaren berriak jarri dituzte, eta kostatuko da konfiantza bera egitea. Beste, Santos Zerdan naparra zelako, eta ongi ulertzen zulako Euskal Herria zertzen, naparra izanik nolaz du ulertuko ba Euskal Herria zer den, eta orain kostatuko zaigu gehiago, baina uste dut gauzak asko aurreratu zirela, bere garaian, eta ez gerala zerotik hasten, ez? Eta zerotik ez geren ez hasten, bide hori jarrituko gula. Sánchezek korapilo asko askatzeko enkarguak eman izan dizkio Rodríguez Zapaterori. Kasu hontan ere badauka Nik dakidala berezirik. Ez. Rodríguez Zapatero beste mota, nik uste katalanekin ari dela, saiatzen, Jose Luis Rodríguez Zapatero gero Euskal Herria ongi ezautzen du, ongi ezautzen gaitu, eta ni badut harremana berarekin, baina momentu honetan gure gaiarekin ez dabil. Sarnibinabarra auzian, irregulartasunak egon direla frogatutzat jo du ustelkeriaren kontrako ikertaldeak. Gobernutik diote, Nafarroko gobernutik irregulartasun administratiboak baietz, baina ustelkeriarik ez dagoela. Irregulartasunen eta delituen arteko muga hori non dago. Eta momenturen batean Txibiteren gobernuari ematen diozuen babes hori egon daiteke auzitan. Muga kodigo penalean dago, eta beraz eskubidean dago, ez? Baina irregulartasunak egotea ez da gauza arrunt bat. Hau da, esan nahi da, bueno, irregulartasunak daude, baina ez dago korrupzioa. Bai, baina irregulartasunak daude, eta begiratu beharko dira ze motatakoa diran, eta nori egotzi dakiokien, eta horrek zer motatako ardura dituen, ez? Momentu honetan gu ez gaude nolabait ere auzian jartzeko inongo gobernurik, hori ikusi behar da. Oraindik falta dira informe asko eta bar. Eta ikusiko dugu zertan dagoen hori. Gu garbi daukaguna da, seguraski estadu mailan, hainbat eta hainbat agenteen partetik badagoela zerbait, eta zerbait hori argitu egin behar da, baina guri ez zaigu diskutatzen horren atzetik ere badagoela operazio politiko bat. Eta operazio politikoak badu helburu garbi bat, eta da PSOE berriz ere regimenera ekartzea. Eta horretarako, esaten zen irailean, ez dakit zenbat informe egongo zirela, ez dira gertu momentuz, ikusiko zer ematen duten, gu dakagun impresioa da eskubia reakzionarioa eta blokea reakzionarioak montatuta zutela operazio bat, pixkat kaballeria kosakaren alako estrategia bat, asalto bat,
Sánchezekin ez du funtzionatu lehenengo asaltoan, eta orduan iragarri egin zutena izan duzen, irailan etorriko diren informeekin, momentuz ez dira etorri. Gu garbi daukaguna da, Euskal Herria Bilduk badu arro egoteko moduko faktore ero ezaugarri bat, eta da gu korrupzio zero daukagu, gure bilbidean, bigarrenik guk korrupzioarekin oso zorrotzak izango dira, baina guk ere politikoki garbi daukaguna da, horretan zorrotzak izan behar dira, eta hartu beharreko neurri politiko guztia bultzatuko ditugula, baina atzetik badagola bloke reakzionaren estrategia bat, hori ere kontuan hartuko dugu. Azken bi konturen inguruan egin nahi nizuke galdera. Katalunian hauteskundeak orain egingo balira, inkestek diote, eskuin mutur independentistak asko biderkatuko lukela bere babesa. Atzo La Vanguardia ateratako inkestaren arabera, Juntsek eta RC-ko 20 bana eserleku bere ganatuko lituzkete parlamentean, eta Alianza Katalanak 19. Horrek erakusten du, boto emale independentita ez da asko, alderdi tradizionalek emandako soluzioekin ez daudela ados eta alternatiba moduko bat topatzen ari direla. Nola irakurtzen duzu hori? Kezka hundiarekin begiratzen dut hori, azken finean hemen badagoelako estrategia bat mundu mailakoa, baina guk uste dugu Euskal Herrian ez duena sustraia hartzen beste ezker independentista dagoelako, beste, ez dut esaten gu bakarri gaudelako, baina guk horri tapoia egiten diogu, Euskal Herriarentzat beste motatako proiektu bat plantatzen dugulako, beste motatako alternatiba, ikusten da ere Palestinarekiko elkartasunean nola mobitzen den herri hau, baina nik ezka hondiz jarraitzen du. Nire ustez, badago frustrazio nazional bat Katalunian, prozesuak ez duelako eman beharrekoa, horretan seguraski independentismoaren batasunezak ere badu frustrazio horretan seguraski arrazoi bat, eta nunbait Aliantza Katalana lortzen duna da seguraski dagoena sarre sozial bat bideratzea Voxek Espainian egiten duen bezala. Uste dut Euskal Herrian ez gaudela horretaz txertatuak, eta horretan zorroztasun handiarekin mugitu behar garela, ez? Arriskua ikusten duzu, diskurso horiek guregan gorpuzteko? Sare sozialetan dagoeneko ikusten dira, eztabaida batzuk, kaleko karteletan ikusten dira. Bai, momentu honetan ez dut arrisku errealik ikusten. Baina bada gauza bat sare sozialetan mobitzen dena eta gorpuztu daitekena. Horretarako txertoriko berena da alternatibak egotea horri. Eta guk uste dugu ezkerretik eta abertzaletasunetik eta independentismotik alternatiba hori badagoela, ez? Herri honetan badago proiektu bat begiratzen diona etorkizunari, ez jendean nun jaio denei, baizik eta etorkizunean, askatasunean, balora republikarretan, demokrazian, berdintasunean oinarritutako proiektu bat, eta uste dugu egin behar den alegina hori izan behar dela, ez? Nolabait ere, komunitate nazional kohesionatu bat egitea, eta hori eskubidetik egiten da. Eta gero, beti esaten duguna, eta da, nolabait ere, arazoak daudenean, barazoi irtenbide bat emateaz. Iraganeren irakurketak bestalde jarraitzen du oraindik ere zatiketa elementu izaten. Aste honetan beteko dira, batetik 40 urte, Monbar hoteleko atentatuetatik, eta 50 frankismoko azken fusilatuetatik, tartean txikita hil zituzten. Eta haiek oroitzeko ekitaldiek sortu dute zatiketa. Gogorak edota Eusko Alderdi Jeltzalea diote frankismoaren biktima direla, baina ezin dela horregatik euren etakide izaera ahaztu. Nola landu daiteke, non landu behar da hau guztia iraganari buruzko kontsentsuak zabalagoak izan daitezten, edo asumitu behar da biktima jakinekiko gertutasun gehiago edo gutxiago izateak errelatoa baldintzatuko duela? Nik uste dut errelato, hemen egiten da apustu bat errelato bakarraren alde, ez? Eta nik, adibidez, Espainiar Estatuan ikusten dut, zer relato bakar dago gerra zibilari buruz Espainiar Estatuan? Bi errelato daude. Eta hemen nik uste dut egiten ari dela ariketa bat izkutatzeko gauza bat oso nabarmena, ez? Eta da, errelatoa faltxatu egiten da hemen. Hemen txikitatak Burgoseko prozesuan bezala. Etakideak nolabait ere garaiaretan, frankismo garaian juzgatu zutenean eta heriotz zigorra jarri ziotenean, mehatxua zegoenean heriotz zigorra gauzatzeko, herri honek 3 greba orokor egin zitun. Mundu osoa kalera atera zen. Eta txikitatak hil ziren Eusko Udariak abesten pelotoi frankisten aurrean. Orduan, horrek, argazki horrek nahikoa beharko luke edozein herri
normalizatuan, onartzeko askatasunaren eta aberriaren aldeko borrokan fusilatuak izan zirela. Eta orduan, nikuk ez dugu oso ongi ulertzen hori. Adibidez, kuriosoa da, zeta PSOE, Murtzian adibidez, parte hartzen du frapeko eta bi etakiden fusilamenduan oroitzeko omenaldietan. Eske, irakorri behar da PSOEk zer esantzun bere garaian. Eske, irakorri behar da beste guztiek zer esantzuten bere garaian. Orduan, hemen egin nahi den ariketa da, gure ustez, errelatoaren faltsamendu bat. Horrek ez du esan nahi inori eskatzen zaiola esatea ongi egin zuten ero ez, baina guri biktima eta biktimario izatearena, guk ez dugun hartzen. Hau da, Mussolini izaten, biktima eta biktimarioa. Hau da, fascismoaren aurka borrokatu zuten guztiak, makisak, euskal gudariak, ze ziren biktimak eta biktimarioak, ero altxamendu fascista bati eta regimen fascista bati aurre egin zioten gudariak. Gu horretan gaude, eta ez dugu uste honek ekarri behar dunik gerora gertatutakoaren inguruko ez dakik guzti posizio hartzera, baina nik ikusten baditut bi gazte euskaldun, eusko gudariak abesten hiltzen direla pelotoi frankista batzuen artean, nik oso garbi daukat oiek euskal gudariak izan zirela eta Euskal Herriaren aldeko borrokan hil zituztela. Gai hauen inguruan konsensuak zabaltzeko aukerarik ikusten duzu gauza daudenetan? Denborarekin usteo baiez, baina guk beti izan dugu gauza bat nire ustez esan behar dena, ez? Eta da, errelatoaren guda batean sartzen balin bagera, gauza zailduko dira. Hau da, gauza guztiek erabili nahi balin badira norbaiti gatzeko, askoz ez zailagoa da. Nik uste dut mundu guztiak egiten bagen alegin bat, uste dut ezker independentista eta alegin desente egin ditula zentzu honetan, aukera zabalduko litzatekela. Baina, karo, saiatzen balin bazera gauzak, nola ere errelato guda horretan sartzen, gero eta zailagoa izango da, horrela geldituko da, eta segurazki belaunaldi berriek beste erabatetara biziko dira. Ez dena normala da, nire ustez, ez dena normala da. Txikitata geren inguruan, frapeko irukiden inguruan, egote alako eztabaida bat herrialde garatu batean, eta Gestapoko kolaboratzaile baten izenarekin memoria bat osatzea herri honetan, hori bai irutzen zedara niri Meliton Manzanasen kasuan, ez? Orduan, izan gaitezen pixkat arduratsuak eta izan gaitezen pixkat zorrotzak gauza hauetan, hemen inorez du egiten apologia inungo tokitik, hemen esaten duguna da, historia ezin da aldatu, eta historia ala izan zen, eta herri honek greba orokorrak egin zituen, eta borrokatu zuen salbatzeko hauen bizitza, eta hauek eusko gudariak abesten fusilatu zituzten frankistek. Arnaldo Otegi, EH Bilduren idazkari nagusia. Eskerrik asko gaur Euskadi Irratira etortzeagatik. Zuri, mi esker. 9 jo berri dira.